Basamortuko dordoka. Narrasti honen izen zientifikoa Ueperus agassizi da. Lurtarrak dira. Estatu Batuetako hego-ekialdeetako Mojave eta Sonora desertuan bizi dira. Dordokak desertuko toki beroenetan eta lehorrenetan bizi dira, eta oso zaila da toki horietan bizitzea. Animalia hauek oskola daukate, harrapakarietatik eta beroaz babesteko. Oskola berdexka eta marrixka edukitzen dute. Oso mantsoak dira. Gehienak 25-26 zentimetro neurtzen dute luzeran, baina harrak handiagoak izaten dira, eta gainera isats handiagoa edukitzen dute. Basamortuko dordokak 10-15 zentimetroko altuera hartu arte az ditzakete, eta 4-7 kiloko pisua. Basamortuko dordokak 60 graduko temperatura jasan dezakete lurrean. Gainera, urte bete egon daitezke ura zuzenean edan gabe. Hau da, landareetatik eta abar jaso dezaketen urarekin nahikoa izan dezakete.